Orain dela hilabete batzuk, orain presoak dinamika edo plataforma ezagutu genuen Patxi Zabaletaren eskutik. Orain urriaren 20an manifestazio bat izango da Donostian eta horri buruz hitz egingo dugu gaurkoan ere Patxi Zabaletarekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Ta ongi etorri gaur ere. Eskerrik asko kate honi ematen digun aukerarengatik. Ze hori esandakoa, hemendik 19 egun barru manifestazio izango da Donostian. Bai, 19 baino pixka bat lehenago, 20an, urriak 20an, arratsaldeko 5etan, Donostian, Antiguoko tuneletatik abiatuta. Orain presoak elkarte bezala edo mugimendu bezala deitzen dugu, eta jakina da, gure helburua da, gatazkaren ondorioak gainditzeko eta bakea ongi oinarritzeko gure gizarte honetan luzaroan iraun dezan, horretarako ezin ditugu ahaztu, ez biktimak alde batetik, baina ez da ere presoak. Eta orain presoak esan nahi du ez ditugula ahazten, ez dugula inor ahazten, naiz eta baditugun helburu batzuk edo eginkizun batzuk presa gehiago daukatenak. Hori, leloa izan ere, leloak batzen ditu guzti hori azkenean. Giza eskubideak, konponbidea bakea orain presoak. Hori da. Mugimendu honen helburuetan eta oinarrietan giza eskubideak defendatzea dago, eta giza eskubideak defendatzen ditugunean kontuan hartu behar ditugu ere presoak. Presoen aldetik, nolabait esateko, azpimarratu egiten dugu, inorra ahaztu gabe, lehendabizi gaixorik daudenak, baita ere izan du da azkeneko urte hauetan hainbestetan aldarrikatutako gauza gerturatzearena, eta hor badaude agerikoak dira eta jakinak dira urrats batzuk. Urrats horien artean, esan beharra da, Frantziako estatuan, eman diren urratsak izan du direla lehendabizikoak, eta aitortuenak. Espainiako gobernua aldatu zenean, eta Sánchez sartu zenean, Madridko gobernuko presidentziara, hasi ziren ere hemen gerturaketa horiek. Jakina da, espetxe politikak, naiz eta estatutoi dagokienez Euskal Erkidego Autonomoaren Jaurlaritzaren esku eta Nafarroako gobernuaren esku egon beharko luketen, baina espetxe politika ez dagoala, Madrilen esku dago. Eta hor eskualdaketa, transferentziarena, mai gainean dagoen gaia da, baina horrela dago oraingoz. Eta hori horrela izanik, Madrile izan du da lehendabiziko aldiz, Sánchezen garaietan onartu duena gerturatzeak edo hurbiltzeak egin behar direla. Eta hasi ere egin dira, naiz eta orain arte egindakoak ez diren inolaz ere asegarriak eta hor segitzen duten oso urruti hainbeste eta hainbeste presok. Eta oso urruti egoteak esan nahi du, ezin ditugula ahaztu, motxiladun umeak, ezin ditugula ahaztu, hoien inguruan dauden familiak, ezin ditugu ahaztu baita ere, presoak ikustera joateagatik eriotza aurkitu duten hainbeste personak, baita ere izan du direla gatazkaren kalteatu batzuk. Gerturaketa izan du da orduan gaixoena eta gerturaketa izan du da helburu nagusia. Baita ere presoen artean beren zigorraren 4tik 3 beteta daukatenak beste graduetara edo 3. gradura iritsi ahal izatea. Hori ere da eskakizun bat banaka-banaka preso guztiak egin dutena, eta hori ere da helburu bat ezin duguna ahaztu. Horregatikan guztiarengatik gure zeregina giza eskubideen defentsan eta aldarrikapenean kokatzen da. Hori da gure jokatzeko esparrua. Baina helburu batekin, helburu hori da gatazkaren ondorioak gainditu eta bizigeran gizarte honetan bere ezberdintasun guztiekin, batzuk modu batera pentsatzen dute, batzuk beste modu batera pentsatzen dugu, hala ere izan dezakegu elkarrekin bizitzeko, bakean bizitzeko aukera bat, eta hori da gure mugimenduaren helburua.
Horregatik, dei egiten diogu jendeari. Datorren 20an, Donostian arratsaldeko 5etan eginen den manifestazio horretara hurbil dadila, etor dadila. Oso garrantzitsua da presoak ere gogoan ditugula adieraztea eta azaltzea. Oso garrantzitsua da bai presoentzat, bai beren familientzat, eta baita ere beste alde batetik biktimentzat, zeren eta biktimak ez ditugu ahazten, presoak ere biktimak dira, biktimak ez ditugu ahazten, ez dugu inor alde batera utzi nahi borroka honetan jarraitzen dugun bitartean. Bai, azkenean elkar bizitza bermatu eta esandakoa, badaudela hor zigortutak izaten ari diren beste hainbat pertsona, eta dira hori familiak heriotza aipatu duzu, baina hori da larriena, baina baita hor dago Istripu asko eta gastuak eta presoen ingurukoek behar duten laguntza eta hori guzia ezin da ahaztu eta ezin da alde batera utzi. Eta ere, larriki gaixorik dauden presoak ere aipatu egin dituzu. Bai, hori zalantzarik gabe hori da, lehendabizi burura etortzen zaiguna, eta persona horiek, personak direlako, merezi dute ez bakarrik legeak dioelako, baizikan giza eskubideen izenean aintzat hartuak izatea, eta beren gaitza, beren gaixotasuna, gainditzeko edo aurre egiteko gaixotasunari beste personek dituzten baldintza guziak bezalakoak izatea. Eta hori eskatzen du, zuzenbideak eskatzen du batez ere giza eskubideak, eta hori da helburu bat orain presoak mugimenduak bere zereginetan lehendabizi daukena. Gerturatzeak, preso gaixoak laguntzea, familiei, laguntzea umeei, laguntzea gurasoei, ikusi dugu, hainbeste kasutan presoen zigorra oso luze joan denean, beren familia ere joan da zahartzen, joan da ezintzen, eta horrek egoera ezberdinak sortu ditu. Hori guzia ezin da ahaztu, baina behar da ahaleginak egin gainditzeko. Horregatik da hain garrantzitsua manifestazio hau, manifestaldi hau, eta horregatikan egiten dugu deiera hori. Eta gainera, momentua ailegatu da badirudi, aurten hori gobernu aldaketa ere aipatu egin duzu, baldintzak egokiak dira, ez? Guk uste dugu baldintzak oso egokiak direla. Alde batetik, Madrilen dagoen gobernuak aitortu du gerturaketa egin behar dela. Beste alde batetik, bai Euskal EAEko jaurlaritzak, Euskal Erkidego Autonomoko gobernuak edo Nafarroako gobernuak biek eskatu dituzte gainera dagozkien eskumenak, kompetentziak espetxe politikari dagokionez. Familien aldetik eta presoen aldetik eman dira eman beharreko mugimendu guztiak, egin dira eskaera eta aldarrikapen guztiak. Eta uste dugu momentu honetan garrantzitsua dela presoek eta beren familiek eta beren hurbilekoek jakin dezaten hori dena ez dugula besteok ere ahazten, gogoan daukagula. Horregatik gure mugimenduaren leloak orain presoak esaten duenean, ez du inor ahaztu nahi, baina azpimarratu nahi dugu bultzatzea presoen egoeraren aterapideak bilatzen, horrek lagundu egiten diola gizarte osoko bakegintzari eta azkenean elkarbizitzari. Lelo berberarekin orain presoak abenduan Pariseko kaldeak bete egin ziren, hori esan duzu ere Frantzian urratsak eman dira, Parisekoak bete ziren, Bilbokoak ere bete izan du dira, urtarrilaro egiten da, eta beti esaten da azkeneko urteotan. Azkenekoa bedi oraingo hau, baina edozein kasutan oraindikan ere presoak gelditzen dira, ez lehenaina, badakigu 300-etik goitipera hasiak gaude, baina ez dira lehengo zenbakiak, baina oraindikan dauden guzti horiek, eta lehengoak ere gogoan izanez, merezi dute gure arreta,
merezi dute baita ere arduraz jokatzea, eta merezi dute aintzat hartzea eta aintzat hartuak direla jakinaraztea. Honetaz gain, aurten ere maiatzan eta desegi egin zen. Horrek eragin... Urrats guzti horiek lagundu egin dute, egia esan, desarmagabetzea, desarmea, baita ere, gero, erakundea bera disolbatu egin zen. Batzuek, esaten genuen askizela behar bada, erakunde zibila bihurtzea, eta bazegoen hor gora bera bat, baina etarik ja ez dago, eta etarik ez egonik, eta ez izanik momentu honetan, etaikoak izateagatik preso daudenak, ez du zentzu handirik, ez berrikustea, berraztertzea eta zuzentzea egoera hori baita ere espetxe politikaren arloan. Baina hori dena horrela izanik eta hori dena garrantzitsua izanik eta gizarteari bidaletzen zaion mezu bat izanik ere, guk berriro esan behar duguna da, giza eskubideen ikuspegitik eta presoen familiak eta presoen personak berak eta beren ingurukoak kontuan hartuta, gure zeregina batez ere zuzentzen da gaixo daudenei, gerturaketari eta baita ere beren zigorraren zati handi bat bete dituztenei. Ez dugu inorrazten, badakigulako denak azken finean kontuan izan beharrekoak direla eta denentzat ari gera soluzio bila, baina lehentasuna emanez esandako hauei. Eta gizartearengan herrian zenolako jarrera somatzen da? Bueno, Parisen hori... Alde batetik nik uste dut jendea guztiz ados dagoela esaten ditugun arrazoi guzti hauekin jende asko, jenderik gehiena izango dira salbuespenak. Baina baita ere ahaztu egiten dituela askotan momentu honetan presoen egoerak, presoen familiaren egoerak, eta jende batzuk badira, beti laguntzeko prest daudenak, aste buruero joaten direnak familiei laguntzea beren bidaietan eta horrelakoak, hor daude. Barkatu. Baina baita ere, gizartearen zati handi batek, bigarren maila batean utzita dauka gora bera hau, eta horregatikan guztiaren gatikan ere beharrezkoa da kontuan izan dezagun. Baina hor dago ere urtero ospatzen den Bilboko manifestazio jendetsu hori ere. Hori hor dago. Baina lehen esan bezala, azkeneko urte hauetan, han itzaldia ematen dutenei beti entzuten zaie. Hau izan beharko luke azkeneko urtea. Ez da azkeneko oraindikan, egoera ezberdinean gaude, aurrera pauso garrantzitsuak eta esanguratsuak eman dira, baina bukatu egin behar da presoen goraberarekin, esandako lehentasunak gogoan izanez, baina inorraztu gabe. Orain presoak, mugimenduak, mezu bat bidaltzen dio gizarteari, eta mezu hori da presoen arazoa gainditu ezkero, gizarte guztiarentzat hobe, biktimetatik hasita, biktimentzat hobe eta denontzat hobe. Biktimek eman behar dute beren lekukotasuna, eman behar dute beren aportaketa egin behar diote, bakeari eta elkar bizitzari, hori da biktime izatearen zentzua, ez mendekua, baizikan elkar bizitzari aportaketa egin. Eta presoen kasuan hori lehen urratsa da eta horretarako gaude. Bakea bilatzen dugu, giza eskubidetan oinarritua elkar bizitzarako. Eta horretarako presoen arazoa ezin da ahaztu, naiz eta urratsa handiak eman diren konponbide aldera. Gatazka hau gainditu, azken finean. Azken finean gatazka gainditu. Eta horretarako orduan hitzordua urriaren 20an. Urriaren 20a Donostian arratsaldeko 5:00, Antiguoko tuneletan. Eta manifestaziotik aurrerago hori ez da dena hor gelditzen, baizik eta... Hori erakustaldi bat izan nahi luke, horrek erakustaldi bat izan nahi luke. Eta erakustaldi hori da gizartean pixka bat alboratu dutenak arazo hau, gorabehera hau, kontuan izan dezaten berriro. Eta baita ere agintariek jakin dezaten
hor gaudela bultzatzen arazo honen konponketa eta gainditzeko modua. Eta hor jarraituko dugula eta jarraituko duela gizarteak, eta gizarteak jarraitzen duen bitartean arazo honen konponketa gerturatu egingo da, areagotu egingo da. Eta esan bezala urriaren 20an Donostian. Hori da. Informazio gehiagorako dago non begiratu etxetik, ez? Baita ere, orain presoak mugimenduak badu webgune bat eta hor begiratu daiteke, edo bestela zuzenean galdetu hor gabiltzan pertsonei edo zeinek behar izan ezkero xehetasunen bat gehiago bidea aurkituko zaio. Mila esker gaur ere Patxi gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta hurrengora arte. Hurrengora arte.